Lau anaia. Lau anaia umezurtz elkarrekin bizi ziren beraien betiko etxean. Ez ziren aberatsak, eta normalean ez zuten jateko askorik izaten. Horregatik, bakoitzak bizia bere aldetik aurrera ateratzeko erabakia hartu zuten. Abiatu ziren bada beraien bizi berriaren bila, eta bidegurutze batean gelditu ziren. Bidegurutze hura beste lau bidetan zatitzen zen. Begira gelditu ziren, eta anaia zaharrenak horrela esan zuen. Hementxe bereiziko gara. Bakoitza bere bidea hartu behar du eta datorren urtean berriz elkartuko egingo gara, toki honetan bertan. Eta hala egin zuten. Bakoitzak bere bidea hartu eta bizimodu berri baten bila abiatu zen. Senide zaharrenak bidean astronomo batekin topo egin zuen. Zer egiten duzu? Galde egin zion anaia zaharrenak astronomoari. Izarrak aztertzen ditut. Esan nahi digutena hobekiago ulertzeko esperantzarekin. Niri jarraituz gero, lanbidea erakutsiko dizut. Eta anaia zaharrenak astronomoari jarraitzea erabaki zuen. Bitartean, bigarren anaia jostun batekin egin zuen topo. Nik traje zoragarria josten ditut. Niri jarraituz gero, lanbidea erakutsiko dizut. Eta ez zaizu sekula ere jazteko arropari faltatuko. Argitu zion jostuna bigarren anaiari, eta bigarren anaia jostunari jarraitu zion. Hirugarren anaiak berriz ehiztari batekin egin zuen topo. Nik animaliak ehizatu ditut. Niri jarraituz gero lanbidea erakutsiko dizut eta ez zaizu sekula jatekori faltatuko. Esan zion ehiztariak. Eta hirugarren anaiak ehiztariari kasu egin eta berekin joan zen. Anaia gaztenak denbora luzea zeraman bidean bakarrik oinez, eta ez zuen inorekin topo egiten. Azkenean lapur batekin topo egin zuen. Ni lapurra naiz. Niri jarraituz gero lanbidea erakutsiko dizuet, eta inoiz ez zaizu ezer ere faltatuko. Esan zion lapurrak anaia gaztenari. Eta laugarren anaia naiz eta ez sobera konbentzituta egon lapurrarekin bidea egitea erabaki zuen. Ustekabean urtea pasatu zen, eta etxeman bezala laurak bereizi ziren lekuan topo egin zuten. Besarkada poza eta barre algaren artean urtean zehar zer pasatu zitzaien bakoitzari kontatzen hasi ziren. Txanda ezin harturik hitz egin zuten laurek, eta azkenean anaia zaharrenak etxerako bidean entzun zuen zurrumurru bat kontatu ziren anaiek. Jotenez hurbileko erreinu batean dragoi bat omen dago. Herritar guztiak beldurturik bizi dira. Erregeak esan duenez dragoia hiltzen duenarentzat sari paregabe bat omen dauka. Nik izarretara begiratzen badut, ziur haiek esango didatela dragoi non dagoen. Nik dragoia harrapatzen zarea josiko dut. Esan zuen bigarren anaiak. Nik ezpatarekin hil egingo dut. Esan zuen ehiztariak. Nik bihotza lapurtuko diot eta erregearen aurrera eramango dut. Esan zuen lapurrak. Esan eta egin. Lauren artean dragoia aurkitu, ehizatu, hil eta bihotza lapurtza lortu zuten. Herria lasaitasunean bizitzera gonbidatuz. Lau anaiak erregaren aurrera joan ziren basapiztiaren bihotzarekin, berria eman eta saria eramateko asmoz. Erregeak zoriondu egin zituen egindako lanagatik, eta horrela hitz egin ziren. Arazo bat daukat. Dragoiaren itzalea bat bakarra izango zelakoan negoen, baina orain nori emango diot saria? Lau anaiak elkarri begiratu zioten. Nik aurkitu dut dragoia. Beraz niretzak izango da. Esan zuen zaharrenak. Baitzera, nik ez banu zaila josi izan ez zeluketen dragoia harrapatu izenen. Beraz nahi izanez nahi zariduna. Esan zuen bigarrenak. Hala eta guztiz ere nik hil dut, beraz nik merezi dut saria. Esan zuen hirugarrenak. Ederki, baina dragoiaren bihotza ona ekartzea nik lortu dut. Beraz garbi dago erregearen saria nik neuk eskuratu behar dudala. Laugarrenak. Erregea nahasturik zegoen. Ez ekien zer egin lau anaiek arrazoia zutelako. Pentsatu ondoren horrela mintzatu zitzaien. Laurek arrazoi duzue, baina banaka ezinezkoa izenez zen dragoia hitzea eta gure herriari lasaitasuna bueltatzea. Laurak lan taldean
airitu. Ondoren lortu duzuenez Laurak sari berdina merezi duzuela uste dut. Zer deritzozue sari Lauron artean banatzeari? Modu honetan inor ez da esku utzik geldutuko. Lau anaiak bat etorri ziren erregarekin, eta pozik itzuli ziren etxera. Geroztik Laurak batera lan egitea erabaki zuten, elkarlanean. Lortu zuten guztiak tartekatzen zuten, eta modu honetan zoriontsu bizi izan ziren betirako.